Kaixo, ni Alasne naiz, ni Leire, eta ni Saioa, eta gaur argitaratzea gara. hemen ikasi dugu Nikolas Larbudu, goi mailako ziklo bat aurrezkuntza dena. Bueno, gure bilduma kontaidazu historia bat deitzen da. Bertan, 3 liburu aurkitzen dira. Guztiak dinamiko, didaktiko eta teknologikoak dira eta zerosei aurretzako zuzenduta daude. Baita, behar bereziak dituzten aurretzako ere. Gure ipuinak teknologikoak dira, kodigo QR bat sortu egin dugulako. Kodigo QR honen bitartez, gure ahotsak entzun dezakete ipuinen historia kontatzen. Bildumaren bidez, haur baten eguna lantzen dugu. Eta 3 ipuinetan, errutinak, ohiturak eta atsedenaren garrantzia lantzen dugu. Liburu guztietan landu ditugun materialak bai birziklatuak, eskuz egindakoak eta 3Dko impresorarekin egin dugu adibidez orratza. Eta ikusten duzuen bezala, hau egin dugu tapoiekin, esuneko tapoiekin eta gero margostu dugu eta koloreak egin dugu eta horrela baita lantzen dute psikomotrizitate fina. Ikasturte hasieran brainstorming bat egin genuen eta teknika honen bidez zailtasun antzekoak genituela ohartu ginen. Adibidez, irakursgaitasuna eta eskolana. Eta ideiari aurre egin genion argitaratzea sortuz. Proiektuak etorkizuna izan dezakela ikusita urrats bat eta ingorazerekin lanean gaude. Guretzako ikasenpresa modula ez da izan aparte. Baizik eta integratuta egon dela gure metodologia barruan eta hasi metodologia eduki dugulako. Eskerrak eman dizkiogu gure irakaslari, baita teknikari ere saria emateagatik. Eskerrik asko!